Bilbo Gasteiz eta Donostiako 300 fededun inguruk ospatu zuten estibalizen Elizbarrutiko berregituraketaren 75. urteurrena. Santiago de Pabloren hitzaldia eta santutegira bisita egiteaz gain, 3 gotzainek gidaututako eukaristian Mariarekiko debozio eta jubileoaren garrantzia nabarmendu zen. Fernando Pradok azaroaren 3. igandea Elizbarrutiko hildakoen aldeko otoitz egun berezia izendatu du. Bezperetatik aurrera gure Elizbarrutiko hildako guztien batez ere federa transmititu zutenen aldekoak oroituko ditugu. Dekretua aldizkari ofizialean argitaratuko da. Laikoen mailak hasiera eman zion ikasturteari, laikoek gizartean duten egitekoari buruzko saio bat egin. Egitarauaren aurkezpenaren ondoren, talde lana egin zuten eremu publikoetan lekua nola izan dezaketen zehazteko. Topaketa otoitz bat egin eta erantzukidetasun nahiarekin amaitu zen. Fernando gotzainak Baionako seminario bisitatu du apaiz eta gazteekin egoteko. Bertan Aliet Monseñoreak harrera egin dio. Ostegunean bezperatan otoitz egin eta elkarrekin afaldu zuten. Gaur gazten animazio taldearekin bildu da eta gazte bokazioa lantzeko egitaraua aurkeztu diote.